Ber, dauka barik etanetan, ikastetxe bateko ikasle kopurua 420 direla. Bale? DBH eta batxilergoen artean. DBH-ko 142 eta batxilergoko 142 neskak dira. Eta zeman neska dauz? 186 neska dauz danetan. Eta galdetzen dago, zenbat ikasle duen DBH-en eta zenbat batxilergoan. Bueno, aipiniko DBH-en, X ikasle. Eta batxilerrean, I. Danetan, dauz, 420. X gehi I berdin, 420. Bale? Neskak zenbat izan dira. DBH-eko 142, ez, honen 142, 0,42x eta batxilergoko 142. Beraz, gehi 0,42 i hori dira neskak. Eta izan dira 186. Orduan baukaguia sistema. Metodoa nahi duzuena. Gomendio bat. Ekuazio honetan, zifra martarrekin agertzen dira zenbakiak, eta zifra martarrekin sarritan egiten dira kastontuak. Ba, nire gomendioa zen da, bider eun egitea osorik, nahi eta oso zenbakia handia agertu hor, gutxinez zenbakia martarrak ez dira agertzen. Urun, geratuko zen, x gehi berdin errundo gehi, eta gehi zen, berrogetabi x gehi berrogetamabi i berdin hau, guztiak bider eun. Bale? Eta orain, ebatzi sistema. Zeuek ebatzi orain. Orain hemen, goian. I askatu, edo ekiz askatu. Eta, hauze, bestian sartu. Hai, ongoetan sartu. Eta geratzen da. Kriston zenbakiak ikusten duzuenez. Eta hemen ekiz sartu, orduan. Geratuko dira. Berrogeta amabi ekiz. Gehi. Hemen, biderketa egin behar dugu. Kendu da behar metik tarakote. Kalkuladora, daukagu. Errogeta mabi, bider. Bai, daukagu. Ken. Errogeta mabi ekiz, berdin. Emeretzi mila eta zeireo. Torban. Tipo. Duko dugu. Minus amarrekiz. Hauakin, berdin, 1600, ken, 21.000, sortziron, dago. Beraz, ekiza izango da. Goian, dakoagu, minus 2.000, 240, zati, minus 10. Hau da, 24, ekiza, dira, mutil. Ez, DBH. DBH. Eta batxilerran, izango dira, I, berdin, ken, berdin dago eta lau, eta geratzen dana. Batxilerran.